Euskara zerbitzuan, justifikazio kontu arrunta betetzen laguntzeko bideoa prestatu dugu. Gure diru laguntza deialdietara aurkezten diren entitateei lagungarri izango zaielakoan. Hasteko eta behin, indarrean dagoen eredua daukagula ziurtatuko dugu. Hura eskuratzeko, jo Gasteizko udalaren webgunera, hautatu tramiteak, diru laguntzak, eta bertan eskaera eta justifikazioa inprimakiak. Hor aurkituko duzue, justifikazio kontua arrunta. Urratzez urratz zer egin behar duzuen azalduko dugu segidan. Lehen orrialdean, datu orokorrak idatzi ondoren, lehen atala betetzen hasiko gara. Hau da, funts propioen justifikazioa edo beste erakunde batzuetatik jasotakoaren justifikazioa. Hemen sartuko dira elkarteak bere proiektua finantzatzeko udalaren diru laguntzaz gain izan dituen bestelako diru sarrerak edo iturriak, 4 multzotan banatuta jatorriaren arabera. Eusko Jaurlaritzaren ekarpena, Arabako Foru Aldundiaren edo beste administrazio publiko baten ekarpena, beste erakunde batzuen ekarpena, banketzeak eta fundazioak besteak beste, eta baliabide propioak, adibidez, eskatzen duen erakundearen beraren ekarpena edota erabiltzaile zein parte hartzaileen ekarpena. Zati honi dagokionez, aipatutako entitateen ekarpenei egotzitako gastuak zerrendatu egingo ditugu, baina ez dugu frogagiririk aurkeztu beharko. Alderdi hauek zehaztuko dira, gastu mota, faktura edo nomina bat esaterako, data, kontzeptua eta zenbatekoa. Taula bakoitzeko gastuak banan aipatu ondoren, batu egingo ditugu, azken lerroan kopurua jarrita. Informazio hau berriz idatzi beharko dugu 3. ataleko balantzean. 2. atala betetzeari ekingo diogu urrena, hotz, udalak diruz lagundutako proiektuari dagozkion gastuen egiaztagirien zerrenda. Euskara zerbitzuaren diru laguntzari egotzitako gastu guztiak justifikatu beharko dira hemen. Horrek esan nahi du, atal guztiak egokiro betetzeaz gain fakturak eta ordainagiriak erantzi ere egin beharko direla, baita ekintzen memoria ere. Ikusi dezakezuenez, 2. atala ere hainbat multzotan dago banatuta, kasu honetan gastu tipologiaren arabera. Langile gastua, material erosketa, garraioa, hornigaiak, zerbitzu profesionalak, inbertsioak, zeharkako gastuak eta beste gastu batzuk. Edozelan ere, proiektuarekin lotura duten gastuak sartu behar dira. Batez ere, langile gastuak, material erosketak eta zerbitzu profesionalak egozten zaizkio Euskara zerbitzuaren diru laguntzari. Atalez atal, adibide batzuk emango ditugu, gastuak sailkatzen laguntzeko. Gainerako kategoriak oso kasu bakanetan erabiltzen dira. Aurreko 3 azpiataletan oso garbi sartu ezin direnean batipat. Zalantzarik izanez gero, galdetu Euskara zerbitzuan. Izenak berak dioenez, proiektua gauzatzeko pertsona bat edo gehiago, kontratatzearen ondoriozko gastuak dira langile gastuak. Atal honetan hortaz, kontratatutako langilearen edo langileen nominan agertzen den informazioa bete beharko da, zutabez, zutabe. Nola nahi ere, komeni da 4. atala betetzea aurrena, kopuruak behar bezala zehazte aldera. Euskara zerbitzuaren diru laguntza langile gastuak finantzatzeko erabili baldin bada, egin batean bada ere, 4. atala ere bete beharko du elkarteak langileen eta gizarte segurantzaren gastuak izenekoa. Horretarako langilearen nomina izango dugu oinarri, eta datu bakoitza nondik hartu ikusiko dugu taula egokiro betetzeko. Benetako eredu bat erabiliko dugu horretarako, lagungarri izan daitekelakoan. Hala ere, kontuan izan askotariko nominak daudela. Zalantzarik izanez gero, jarri Euskara zerbitzuarekin harremanetan. Lehenengo zutabean, data adirazi beharko dugu, nominan datorrena hain zuzen. Langilearen izena eta maila dioen zutabean, langilearen izena-bizenak idatziko ditugu. Soldata garbia izeneko zutabean, jaso beharreko garbia laukian datorren informazioa adieraziko dugu. PFEZ-aren atzikipena betetzeko, langilearen PFEZ atzikipena lerroan, langilearen ekarpena zutabean dagoen zenbatekoa hartuko dugu. Langilearen gizarte segurantza betetzeko, langilearen gizarte segurantza ekarpena atala kopurua hartuko dugu. Enpresaren gizarte segurantza betetzeko berriz, aurreko atalaren gainean datorren enpresaren gizarte segurantza ekarpena baliatuko dugu. Guztira zutabean, aurreko zutabetako kopuru guztiak batu behar dira, eta aurrengoan udalari egotzitako zenbateko adiraziko dugu. Adibidez, lerro batean guztira 100 euro bagenitu, eta erdia egotzi nahiko bagenio udalaren diru laguntzari, lauki horretan 50 jarri beharko genuke.
Udalari egotzitako zenbatekoa da, hain zuzen ere, justifikazio kontuaren bigarren ataleko langile gastuen zenbatekoan adierazi behar dugun kopurua. Horregatik, komeni da aurrena, laugarren atala betetzea, eta bertan eskuratutako informazioarekin betetzea, ondoren bigarren atala. Euskara zerbitzuaren diru laguntzari langile gastuak egozten zaizkionean, agiri hauek ere aurkeztu behar dira. Nominaren ordainagiria, Arabako Foru Aldundiaren 110 agiria eta horri dagokion ordainagiria, kasuan kasuko hiruhilekokoa eta egotzitako hilabete bakoitzeko gizarte segurantzaren RNT eta RLC agiriak. Azken horri dagokion ordainagiriarekin batera. Autonomo edo pertsona fisiko bat kontratatuz gero, Euskara zerbitzuan azalduko dizuegu nola zuritu gastua. Azken lerroan langile gastua guztira dioen horretan, langile gastu guztiak batuko ditugu. Aurrerago ikusiko dugun justifikatutako gastuen laburpen kuadrora, eramango dugu kopuru hori, dagokion lerrora. Proiektuak berekin ekarri badu materialen bat erostea, hala nola fotokopiak, kartelak, banderolak eta bestelakoak, azpiatal honetan sartuko ditugu. Fakturen jaulkitzailea dioen zutabean, faktura zein enpresa, elkarte edo norbanako egin duen adieraziko dugu. Dataren zutabean, fakturan agertzen den data jarriko dugu. Hurrengo zutabean kontzeptua azalduko dugu, labur, eta zenbatekoa azken zutabean idatziko dugu. Aurreko azpiatalean egin legez, kategoria honetan gastu guztiak batuko ditugu, material erosketa guztira dioen lerroan. Gogoratu, justifikatutako gastuen laburpen taulan ere idatzi behar dugula dagokion lerroan. Proiektuaren baitan, antzerki eta bestelako ikuskizun, kontzertu, kontakizun, hitzaldia, seguru edo asistentzia teknikoa kontratatu behar izan badira, azpiatal honetan sartuko ditugu gastuok. Lehen bezala, zutabe beteko dugu taula, eta oraingoan ere, kategoria honetako gastuak batuko ditugu. Taularen amaieran, horretarako dagoen lerroan. Aurrekoan legez, justifikatutako gastuen laburpenera ere eramango dugu azken kopurua. Proiektuari lotutako gastuak atalez atal justifikatu ondoren, justifikatutako gastuen laburpena bete beharko dugu, aurretik egin ez badugu. Hemen, azpiatal bakoitzean adierazitako gastu totalak idatziko ditugu berriz, bakoitza bere lerroan, eta batu egingo ditugu. Elkarteen ohiko kezka bat izaten da, emandako diru laguntza eta gastuen zenbatekoak kointziditzea. Halakoetan, kopuruak bat etortzeko, udalaren diru laguntzari egotzitako gastuen faktura bat har dezakegu. Hortik, behar dugun egunekoa egotziko diogu udalaren diru laguntzari eta gainerakoa lehen ataleko baliabide propioei. Uler dadin, fakturaren zati bat udalaren diru laguntzari egozten zaiola eta bestea berriz, berezko baliabideei. Hirugarren atalera joango gara hurrena, proiektuaren edo jardueraren diru sarreren eta gastuen balantzera. Irabazien taula betetzeko, lerroz lerro lehenik eta behin udalaren diru laguntzari egotzitako gastuen zenbatekoa jarriko dugu. Bigarren lerroan, beste administrazio batzuen bidez jasotakoa ipiniko dugu. Hirugarrenean, eskatzen duen erakundearen ekarpenak islatuko ditugu, baldin eta lehen ataleko baliabide propioetan adierazi badugu, elkarteak nolabaiteko ekarpena egin duela. Hurrengo lerroan, erabiltzaileen ekarpenak ipiniko ditugu. Adibidez, jardueran parte hartzeko kuotarik kobratu baldin bazaie erabiltzaileei. Bosgarren lerroan, beste erakunde batzuek egindako ekarpena islatuko dugu. Azken lerroan, atal honetan adierazitako kopuru guztiak batuko ditugu. Hirugarren atala bukatzeko, gastuak izeneko kuadroa beteko dugu. Funtzean, irabazien ataleko informazioa errepikatu behar dugu. Oraingoan, lerroak eta zutabeak uztartuta, gurutzatuta. Goitik behera, gastu mota izango dugu lauki bakoitzean eta eskerretik eskuinera, gastu kategoria bakoitzetik zenbat egozten zaien. Hurrenez hurren, udalari, beste administrazio batzuei, erakundeari, elkarteari, erabiltzaileei eta beste erakunde batzuei. Bai azken zutabean, bai azken lerroan dagokion zenbateko osoa islatzeko laukitxoak aurkituko ditugu. Informazioa goitik behera eta eskerretik eskuinera bete beharko dugu eta beheko eskuin muturrean azken zifra islatuko dugu. Bat etorri behar duena irabazien atalean adierazitako azken kopuruarekin. Udalaren diru laguntzari langile gasturik egotzi ez bazaio, hemendik erantzunkizunpeko adierazpenera joko genuke zuzenean. Bertan, lehen eta bigarren laukitxoak markatuko genituzke hurrenez hurren. Honekin batera, bidaltzen ditudan fakturak, ordainagiriak eta gastu egiaztagiriak aurre ikusitako helburua gauzatzaren ondorioz sortu dira eta Gasteizko udalaren ekarpenarekin finantzatu dira eta erakundeak edo elkarteak ez du soldatapeko langilerik. Elkarteak beste administrazio edo entitateren baten finantzak eta iturririk jaso badu, laugarren laukitxoa ere markatu beharko dugu. Hau da, badu bestelako finantzak eta iturririk proiektua finantzatzeko.
Horren ostean, lehen ataleko lehenengo bi tauletan adierazitakoak errepikatu beharko dira. Elkarteak ez badu beste diru laguntzarik eskatu, lehen eta bigarren laukitzoa ez ezik, azkena ere bete beharko dugu. Ez du beste diru laguntzarik eskatu, ez da jaso ere. Azkenik, baina oso garrantzitsua, data, sinadura eta zigilua txertatu behar ditu elkarteak justifikazio kontua baliozkoa izateko.